Fauna txiki bat, Jon Sarasua eta Aitor Sarasua kantari, bat, jende asko gogoratuko du. Izan zen ekarpen oso polita, ironikoa, eta... Karo, fauna mitologikoa herri hauen, ondare kultural handia da. Eta jatorrizko herri daukaten fauna horien azpian dauden mundu ikuskera eta gogoratu nahi genuen. Eta jolas hori proposatu genion Jon Sarasuari, alde batetik, Aitor zenaren omenez, anaiaren omenez. Eta beste alde batetik, ni badaukat Jimmy Bidarreta izan zen musika jarri zuena, eta kasualidadea bizitzan, lehen guzua daukat. Eta orduan, Jon Sarasua esan, aspalditik ez zabiltza hor, eta esatzea, ni ez nabil hor, ez, baina gidatu ezakizulako zerbait. Orduan, Eneritz, Nerea eta Andoni, hiru bertsolariek egingo dute Jon Sarasua gidatutako saio bat. Aitor Sarasuaren alabak, Ainhoa eta Maik, kantatuko dute behinean, berak egindako bertso sorta bat lagun batzui buruz. Gogoratuko dugu, fauna txiki bat horretan, Katxagorrian nola esaten duen Jon Sarasuak Maputxea naizni, Europako Maputxea naizni, bokatzen zuen bertso apaldi bat. Eta, eta horretan egingo dugu gero zera, improvisazio ere bai, baina bertso jarri batzuk. Jarri dugu bakoitzari, gai bat, molde bat, bertso jarria jartzeko. Eta zuzenean, errepentista kolombiar bat Medelinetik. Izenak badauka berea, Oskar Zuloaga Uribe. Errepentista eta jugular, Medellingoa, Antiokiakoa. Eta horiek osatuko dute ikuskizun bat, behin gertatzen den horietako bat. Agertu eta desagertu egiten den magia puntu bat, horregatik kriston ilusio daukagu eta horregatik animatu nahi dugu jendea. Berezik hemen Oiartzunen, gure bertso saioak, urtero egiten dugu bertso saio bat, eta Oiartzunen beti izan dugu zalegoa eta bultzada handia, eta konbidapen berezi bat.